Egun on lagunak, zuekin Kareaga Goikoa ikastetxeko Kareaga FM irratia. Gaur urtarrilaren 26a da, asteartea, eta 5. mailako ikasleek eskainiko dizuegu irratsaio hau. Lehenik Fernandok esango digu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar. Anek jantokiko menuaren berri emango digu eta ondoren txiste bat kontatuko digu Korinak. Kirolak eta urtebetetzeak ere izango ditugu. Kirolei buruzko albiste batekin hasiko dugu irratsaioa. Atletikek galdu egin du Valentziaren aurka. Zuzaetak egin zuen Bizkaitarren lehen gola, baina Negredok buelta eman zion partidari bi gol sartuta. Adurizek penalti bat utz egin zuen eta epaileak etzeita egon zuen. Atletik 8. dago sailkapenean. Ane, zer dugu gaur bazkaltzeko? Gaur janari gozoa dugu jantokian, arroza tomatarekin, patata frijituak eta postra, jogurra, mandarina edo laranja. Gogoratu, bazkari guztia bukatu behar da osasuntxoa delako. Bidebietairratia.com, informazio lokala, eguraldia eta zure herrian gertatzen den guztia, bideo, audio eta argazki eguneratuekin. Bidebietairratia.com. Fernando, esango aldiguzu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar? Bai, gaur eguraldi ona dugu, eguzkia eta noizbenka odeiak. 15 gradu daukagu kalean, baina bihar euria egingo du. Ez ahaztu euritakoak hartzean, kalera atera aurretik. Manamana. Eta joan aurretik txiste bat kontatuko digu Korinak. Adi guztiok, ea txistea gustatzen zaizuen. Gizon bat txori dendara sartu da eta loro elebiduna eskatu du. Dendariak hanka bakoitzean soka bana zuen bat erakutsi zion. Ezkerreko soka tira eginez gero, euskara zitza egingo dizu eta eskinekotik tira eginez gero katalanez. Aizu eta abietatik tira egiten badiot galdetu zion bezeroak eta loroak erantzun zion. Zozo alakoa, lurrera joango naiz moko zaurrera. Eta txistearen ostean amaitzeko gaur urteak zeinek betetzen dituen esango digu Garazi. Gaur Joanen eta Maiaren urte betetzea da, 10 urte betetzen dituzte. Ondo pasa zuen egunean, eta ea opari asko ekartzen dizkizueten. Zorionak zuen lagun guztion partez. Hau izan da dena lagunak, segi Kareaga FM irratia entzuten egunero, gero arte, buena parte.